Arratsalde on guztioi, gu Euskal Herriko Unibertsitateko 4 ikasle gara eta bideo honetan oinarrizko funtzioen adierazpen grafikoa lantzeko ariketa bat ikusiko dugu. Funtzio baten adierazpen grafikoa burutzeko, hainbat pausu jarraitu behar ditugu. Lehenik eta behin definizio eremua zehaztu, ondoren asintotak aurkitu, isa eta i ardatzekiko ebaki puntuak aurkitu eta monotonia aztertu. Modu horretan, hurrengo funtzioa hartu dugu adibide gisa eta funtzioaren adierazpen grafikoa lortuko dugu. Definizio eremuarekin hasiz, funtzio hau zatiketa bat denez, izendatzailea desberdin 0 izan behar da. Horretarako, isa ezin ditu -2 eta 2 balioak hartu, izan ere, gure f funtzioak ez du balorerik izango bi puntu horietan. Eta beraz, gure definizio eremua R osoa bi puntu horiek kenduta izango da. Asintotekin jarraituz, 3 asintota mota desberdin ditugu. Asintota vertikalarekin hasiz, izate eremuan arazoak ematen dituzten puntuak soilik aztertu behar dira. Kasu honetan, isa -2 eta 2 denean. Funtzioak puntu horiek ez dituenez zeharkatzen, limitea puntu horretan ez da existituko. Hau da, indeterminazio bat lortuko dugu. Beraz, alboko limiteak kalkulatu behar dira, eta emaitza plus-minus infinitu izango da. Beste alde batetik, asintota horizontalari dagokionez, gure funtzioaren limitea plus-minus infinitura doanean kalkulatu behar dugu. Asintota mota hau existituko da emaitza konstante denean. Modu horretan, limitea infinitura doanean, bat denez, asintota horizontala i berdin bat denean existitzen da. Eta asintota horizontalaren goitik edo behetik dihoan jakiteko, funtzioa ken konstantearen limitea kalkulatuz, goitik dihoala lortzen dugu. Irudian ikus dezakegun moduan. Bestalde, asintota horizontala egonez gero ez dago asintota zeigarrik. Eta aldiz, asintota horizontalik ez badago, asintota zeigarra egon daiteke. Modu horretan, kasu honetan ez da existitzen asintota zeigarrik. Beno, orain ardatzekiko ebaki puntuekin jarraituko dugu. Lehenik eta behin, isa ardatzarekiko ebaki puntuak aurkituko ditugu. Eta horretarako, gure funtzioaren adierazpena 0rekin berdinduko dugu. Hau da, f isa berdin 0. Isa ardatza zeharkatzen duenez, badakigu i puntuaren balioa 0 izango dela. Beraz, isa, 0 motako puntuak aurkituko ditugu. Gure funtzioaren adierazpena honako hau da. Beraz, hau 0rekin berdintzen baldin badugu, ikusiko dugu 0 izango dela baldin eta soilik baldin goiko partea 0 baldin bada. Hau da, isa berbi, ken 3, 0 baldin bada. Eta hau gertatuko da baldin eta soilik baldin, isa plus-minus R3 baldin bada. Ondorioz, isa ardatzarekiko ebaki puntuak bi izango dira. R3,0 eta -R3,0. Orain, irekiko ebaki puntuak aurkitzeko, gure funtzioan isa dagoen tokian 0 jarriko dugu. Horrela, 0, motako puntuak aurkituko ditugu. Isa berdin 0 ordezkatuz, hemen ikusten dugun bezala, lortzen dugun iren balioa 3 laurden izango da. Beraz, irekiko ebaki puntu bakarra 0,3 laurden izango da zuzen ere. Hemen grafiko honetan ikusi alditugu ebaki puntuak. Hauek bi, isarekiko ebaki puntuak izango dira. -R3,0 eta R3,0. Eta honako hau, irekiko ebaki puntua. 0,3 laurden. Gure funtzioa irudikatzeko azkenengo pausua ikusiko dugu orain. Monotonia zuzen ere. Gure funtzioak, maksimoak edo minimoak izango dituen edo ez ikusteko, lehenengo deribatua kalkulatuko dugu. Eta lehenengo deribatu hori, 0ra berdinduko dugu. Dakigunez, zatiki baten deribatua izango da zatikizunaren deribatua bider zatitzailea, ken zatikizuna bider zatitzailearen deribatua. Eta hori guztia zatitzailearen karratu egingo dugu. Zuen kabuz egin dezakezue deribatua praktikatzeko. Eta ondorengo adierazpen honetara heldu behar zarete. 0rekin berdinduz, lortzen duguna da, isak 0 balioa hartu behar duela. Hemen ikusten dugun bezala. Beraz, isa berdin 0-on mutur erlatibo bat egongo da. Maksimo edo minimoa den ikusteko, bigarren deribatua kalkulatuko dugu.
aurreko prozedura bera jarraituko dugu, bigarren deribatua kalkulatzeko. Eta hori egin eta gero, lortu behar dugun adierazpena honako hau da. Eta orain, bigarren deribatuan, isa dagoen tokian, zer ordezkatzen baldin badugu, honako adierazpen hau lortuko dugu. Eta hau negatiboa izango da. Badakiguelako, -4/3 negatiboa den zenbaki bat emango diguela. Beraz, hau guztia negatiboa izango da. Ondorioz, badakigu 0,3 laurdenean, 0,3 laurden puntuan, maksimo bat egongo dela. Eta, azkenik, asintota vertikalak ditugun puntuetan eta maksimoa daukagun puntuetan, puntu horiek guztiak zuzen erreal batean jarriko ditugu. Badakigu, lehen kalkulatu dugun bezala, asintota vertikala -2 puntuan egongo dela eta 2 puntuan. Eta, bestalde, mutur erlatibo bat eukiko dugula isa berdin 0. Beraz, hau ere, jarri behar dugu zuzen erreal honetan. Lehenik eta behin, -2 baino txikiagoa den zenbaki bat hartuko dugu, adibidez -3. Eta -3 lehenengo deribatuan ordezkatzen baldin badugu, isa dagoen tokian, ikusiko dugu emango digun zenbakia positiboa izango dela. Beraz, tarte honetan, gorakorra izango da gure funtzioa. Gauza bera egingo dugu -2 eta 0 tartean. -1 hartzen baldin badugu eta lehenengo deribatuan ordezkatzen baldin badugu, ikusiko dugu hemen ere bai, gorakorra izango dela gure funtzioa. Aldiz, 0 eta 2 tartean, bat puntua hartzen baldin badugu, eta lehenengo deribatuan ordezkatzen baldin badugu, ikusiko dugu emango digun zenbakia negatiboa izango dela. Beraz, funtzioa berakorra izango da. Eta gauza bera egin tarte honetan, 3 hartuz adibidez, eta lehenengo deribatuan ordezkatuz, ikusiko dugu negatiboa izango dela balioa. Beraz, hemen ere bai, gure funtzioa berakorra izango da. Bueno, landutako guztia bilduz, lortzen dugun grafikoa honako hau izango da. Zuek etxean egin dezakezue praktikatzeko. Eta bueno, honekin guztiarekin amaitutzat emango dugu ariketa. Espero dugu bideo hau lagungarria izatea, eta zalantzarik izan ez gero, komentarioetan galdera guztiak utzi ahal dituzue, eta guk erantzungo dizuegu. Segi praktikatzen eta laster matematikaririk onenak izango zarete. Zorte on eta eskerrik asko zuen arretagatik. Agur!